amamak, jaio orduko, biloba bakoitzari kolore bat eman zigun. Amamaren koloreak baldintzatuko dizu etorkizuna, baita iragana ere, bizi guztirako. Zure patua neolitikoan idatzi zela dirudi, eta amamaren bitartez iristen zaigu gaur egunera. Ez dago beste bitartekorik. Zu zer? Baserrian geratuko zara ala? Zaltate kontuatzen bakarri geratu zatela. Gauza bat horrela izatekin baiti. Badakizu zenbat indar behar den horri buelte bateko.